Garai ilunetan kantarik izango ote den galdetzean, erantzuten zuen Bertolt Brechtek baietz, izango zirela kantak, garai ilunei buruzkoak. Ereserki berrien beharra nonaitik aldarrikatzen den garaiotan, ezinbestean datozkigu galderak. Zeri egin ereserkiak porrotaren garaian, zein dira musika politikoaren ertzak gaur egun, balio aldigute aurretik egindako moldeek gaurkorako eredu bat sortzeko, honetaz eta gehiago zaritzeko, gaur Lugorrira ekarri dugu Jon Celestino. Vale. Santana plazan gaude. Santana plazara etorri gara, hemen duela urte batzuetatik, oker ez banaiz, Iruñeko herri iauteria edo deitzen duzuen Iruinkokoa egiten duzuelako duela urte batzuetatik. Zer da Santana plaza Iruinkokoarentzat? Etxea esango nuke, Iruinkokoaren etxea. Batez ere badelako hor mustra edo iaute igandeko ekitaldi nagusia hemen ematen delako. Eta egia esan, eguraldia lagun aurreko asteetako errepikak ere igande arratsaldez hemen egiten ditugu. Hemen da pixkat ideia hori edo material egiten den tokia. Bai. Oker ez banago, badu lotura libertimenduaren praktika artistikoarekin. Nolabait hala ere aldarrikatu izan duzue libertimendua, aspalditik basen Nafarroan errotutako praktika kultural edo artistiko bat izan da ere, Iruñara ekartzea bakarrik ez dela leku zaldatzea, baizik eta garai zaldatzea ere bada, ez? Orduan, funtzio soziala aipatu dezuna edo Irunkokoak bete dezaken funtzio sozial hori nola ulertzen duzuelen aipatu duzun aritik? Pixkat, toki komun bat da agian, baina bai Irunkokoak funtzionatzen duela nolabait bi maila nagusitan niretzat. Batetik izan nahi du komunitate jakin baten errepresentazioa, hau da, gutxi gora bera gure buruari izan dizaiokegu Iruña herriko euskaldun jendearen errepresentazioa dela, edo gure buruari hori da pixkat libertimenduaren ideia, ez? Zure buruari epaiketa bat egitea, ez? Hori da pixkat orokorren libertimenduaren funtzioa. Nolabait, Lukuk horra adierazten du, libertimenduan gertatzen dena da, botererik ez dutenek, botere hartzen dutela, hau da, eta berak definizioa ematen du, nortzu dira boterea ez dutenak? Pues gazteak, ez? Oraindik hortikat daudenak. Orduan, goiz horretan zehar, gertatzen den jolasa edo borrokada, botererik ez dutenak, botere hartzen dutela, eta plazan esaten diote jendarte osoari, hor badira aurrak, eta badira gureak, eta badadin guztietako jendea. Gutxo gara beraien nexoa, Iruña herriko euskalduntzat bere burua hartzea dutena. Eta horrek egiten da, urteko errepasoa, hitzek beti izaten duen bezala trapu garbitzea, ez? Ez gertatu da hirian, orduan gure buruari esango diogu, baina ez hainbeste alteridadetik, ez hainbeste UPNek edo gobernariek edo poliziak zer egiten digu, maizik eta gure buruari zer dugu garbitzeko, ez? Pixkat sentido hori badu. Besteare gertatzen da, biztan denez, baina batez ere hori da. Hori da, niretzat, libertimenduaren, a priori nik uste dut hor dagoela. Kontua ere bada, modu praktiko batean, gertatzen dena kasi kontrakoa dela. Eta da, praktika horrek egiten du komunitatea bera mamitu. Hor, niri beti iruditu izan zait, nolabait motivazio kolektibo bat sustatzen duten arte praktikek, edo sustatzen badute, beti dagoela hor zentroan, eta hau zabalagora jarrita galdetu dezakegu, zentroan dagoela baita ere funtzio sozialaren gaia, alegia. Zertarako goaz hau egitera, eta funtzio sozialaren gaia horrateratzen dela, nolabait sortzen duelako motivazio kolektibo bat, nolabait bakoitzak agian bere nabardurekin, baina ulertzen duena zerbaitetarako egiten ari dena, ez? Kasu honetan praktika artistiko bat. Eta funtzio soziala ere, iruditzen zaite Iruinkokoarekin berarekin, baina
zuk inoiz hitz egin izan duzun beste gauza batzuetan eta egindako beste gauza batzuetan, izan dela justu gauza interesgarri bat edo problematizatu den gauza bat, hain maiztua dagoen kontzeptu hori, funtzio sozialarena, pandemiatik eta bazetorrena aldarrikatuz arteak baduela funtzio sozial bat, baina galdetzen denean zein den funtzio sozial hori askotan ez dakiguna zein den, bueno, zehaztasun bat ematen ziola zuen praktiketan edo ikusten dela behintzat badagoela, bueno, hitz egiten duzuela horretaz eta kontuan hartzen duzuela behintzat ez. Bai. Bai, niretzat, funtzio sozialaren, nik erabiltzen dudan moduan behintzat ulertzen dudana da, funtzio soziala ze pixkat pentsatzera eta jardutera eramaten hau, ze azkenean musikari bezala egin dudan bidearen zati batean eta adibidez ikasketetan inoiz ez da honetaz hitz egiten, basikamente, eta horrek eramaten du, eta hitz egiten baldin bada, badirudi artearen funtzioak bere burua esplikatzen duela, ez? Intrinsekoa dela eta kito. Eta hori da, orduan hor dago, ez, edertasunaren, modernitateko edertasunaren garapen hori eta hola. Baina ni eta pentsatzen dut inguruan okitzeko sortea izan dudan musikari pilo batek horrek ez zituen ase betetzen. Zerbaitetarako da, baina benetan zerbaitetarako, orduan zertarako eta nola eta pixkat horiek dira galderak. Zakit erantzun dudan, baina bueno, pixkat horretik. Justu interesatzen zitzaidan baita ere, bueno, nola dagoen txertatuta diskurso artistikoan funtzio sozialaren, funtzio soziala artearena da, funtzio sozialik ez eukitzea, edo horretan, ez esaten duzun intrinseko horretan, eta modernitateko ideia ponposo horrek, gaur egunera ekarrita eta kapitalismo berantiarrean askotan, eta Euskal Herrian bertan ere, beste leku guztietan bezala, ze irudi hartzen dituen, ez? Esan nahi dut zuen praktiketatik aparte, askotan bukatu ezakela zerbait, nahi gabekoa izan da ere, halako gizartetik aldendutako zerbait bilatzen eta inkluso elitista izaten, ez? Askotan pentsatu izan dut funtzio soziala aldarrikatzen bada, arteak funtzio sozial badaukala eta egin den bezala olako prestigio bat emateko bidean, lehen esaten genuen, guztia dauka funtzio sozial bat, ez? Eta artearena zer da, portala garbitzen dituen emakumeak egiten duen lanarena baino gehiago da, ez? Badago eztabaida hori sortzen da baita ere, ez? Bai. Gainera, hiru bideak, pentsatzen dut hiru bide badirela. Bat da, elitismoaren hori, ez? Piskat hori da, konservatorioetan edo jaso izan duguna, eta nik prozesu hori ikusi dut. Ni gazte nintzenean, grado medio ikasten ari nintzenean, ez zegoen jazz ikasketarik. Nik beti maitatu dute musika beltza ezakizter, batean ikusi dut jazz ikasketak nola txertatu diren musika hezkuntza publikoan, eta horrek eraman du praktika horiek kanon batean erortzera eta hori garatzera, ez? Hain justu musika klasikoari, horrela esateko, 19. mendean gertatu izaiona, bergauza gertatu da. Kontua da, jazarekin hori Europako beste toki batzuetan eta estatu batzuetan batez ere orain dela hainbat hamarkada gertatu zela, orduan badago horri kritika 60. hamarkadatik oso esplizituki eta oso ulergarriak diren terminoetan egina. Orduan hemen ez dugu, jazaren munduan inoiz ez da debate hau irikitzen. Ez da, jendeak ez dakit ez delako pentsatzen edo ez delako dena dela. Hori da bat, bestea da, honetaz pentsatzen ez baldin badut, implizituki ari naiz dagoen markoa erreproduzitzen besterik gabe. Orduan, ni musikari naiz eta kantak egiten ditut, baina ez baldin naiz nire ikuspuntuko behintzat. Ez baldin naiz ezertan pentsatuko duzu modu batean edo bestean, baina ez baldin duzu pentsatzen, ari zara simpleki erreproduzitzen heldu zaizuna eta bizigaren tokian bizi gara. Orduan, horren erreprodukzio soil bat da, zilegi da eta oso kanta politak egingo dituzu seguramente, baina ezakit. Eta beste bideetako bat horregatik da bai horretan pentsatzea, ez? Zer musikaz gain zer mamitzen dut nire egiteko moduekin edo norentzat edo non edo zeren truke jotzen dudanean, erabakitzen dudanean. Beste batzuk ere egon litezke, baina hiru horiek nik uste nahiko argigarria direla. Okurritzen zait laugarren bat,
izan daitekena, nolabait pentsatzea hain justu funtzio sozial eraldatzaile batean, edo zure arte praktikak ulertzea funtzio sozial eraldatzaile bat bete dezaten, baina, bueno, dinamika sozialek hori irentztea eta hain justu balio izatea beste ze baterako, ez hori izan da baita ere beste eztabaida alegia bukatzea erreproduzitzen, bigarren kasuan bezala zuk esan duzuna, naiz eta asmo hori eduki, ez, eta hori izan da beste debate zentral bat, benetan nola lortu funtzio eraldatzaile zentzu politiko batean behintzat eduki dezaken arte praktika bat irentsia izan gabe gizarte dinamiken munstro horrek, ez? Bai, dudik gabe. Gainera, horrek eramaten hau pixkat ere beste toki batera, eta da, hori nola egin panfletoan hori gabe. Zain justu, panfletoa da 2023, bintzat. Beste une batzutan, beste une batzutan edo beste egoera batzutan uste dut behar dena dela oso esplizitua izatea, baina ez beti. Eta horrek ez du esan nahi ez zarela esaten ari, ez, edo ez zarela egiten ari. Igual gehiago, horrek badu profesioarekin edo gauzak esateko edo egiteko moduekin, baina bai, debate hori ere uste hor dagoela. Bai, nik uste dut hortan ados egongo garela, horrek nolabait zorrarazten duena dela, ez diola bakarrik, funtzio eraldatzailearen kontu hori ez dela bakarrik gizarteak musikari edo arteari erantzuten diola. Baizik eta arte bat gizarteari erantzuten diona dela, ez? Eta une bakoitzean badagoela, posible dena eta ez dena edo egingarria dena eta ez denaren parametro batzu jartzen dituela baita ere gizarteak, ez? Onargarria zentzu horretan. Claro. Eta azkenean, horrela ikusita kontrara ere, uste dute biztan dela azter dezakegula, hola esaterik baldin badugu, mainstreama, justo termino horietan. Mainstreama egiten ari dena, esplizituki da reafirmatu ez, edo rearmatu ideologia dominantea. Eta panfletoa da zentzu horretan baita ez. Hori da. Zirrikituak hori dituena, hori da. Horre, gabiltzaia pixkat nolabait funtzio sozial eraldatzailearen ideia horrekin eta bar, orokorrean eta zuk ere aipatu duzu, zuek normalean ulertu izan duzu hori komunitate hitz horrekin oso lotua. Lehen aipatu duzu adibidez, Irunkoko aipatzen genuen inauteria da, baina horrelako praktika asko, nolabait berrirakurriak izan dira 20. mendean zehar artista iraultzaileen gandik, komedia del arte izan daiteken zera bat bezala, inauterien kontu hori guztia izan daiteken bezala, eta beti zegoen horre komunitatearen hori guztia baita ere, ez? Aipatu zu ze komunitatea ari zaren, pixkat zabalago hitz egin ezkero, funtzio hori nola dago lotuta komunitatearekin, funtzio eraldatzaile modura edo, Bai, hainbat gauza aipatuko nituzke. Batetik beti Iñaki Sagardoik botatzen duen zita bat ezakit Jataboirena den edola, eta bada esaten den iautea eta iraultzaren arteko aldea dela iautea behin-behinekoa dela. Hori da, iautea badakizu noiz bukatuko den. Baina bukatzen den bitartean, da nolabait posible ikustaraztea edo zure azalean bizitzea posible dela iraultza ere. Ze une horietan bestela ere oso fragmentatua bizien komunitate bat bildua da eta bere buruari gauzak eskatzen edo ematen eta eskatzen ari zaio. Uste dut hori batetik badela. Bestetik oso interesgarria zait belaunaldi artekotasuna. Azkenean Iruinkokoan egia baldin bada ere koko beltzek hartzen dutela plaza eta beraiek hartzen dietela kargu nolabait helduei edola, eta hori ez da beti goxo. Adibidez, iaz guri tokatu zitzaigun egurra jasotzea eta batzen zen, claro, eske hau hontan ari ginen, eta guri tokatu zaigunean ez daukanen beste grazia, baina hontarako ere bada, orduan.
baina prozesu guztian zehar oso jende gazetik jende desente helduraino, ezagite, jostunak, jantzi horiek egin dituzten jostunak, badira Andre heldu batzuk, eta horiek batean badute hor bere burua ikusten dute plazan, ezin dute dantzara edo jotzera atera, baina bere burua ere badago plazan, ordan. Mamitze hori egiazkoa dela, ez? Ordu batzuetan zehar, bada ere, uste horrek ematen duela horrelako zerbait. Bai. Bi horiek, uste. Behin-behinekoaren hori nik uste dute, interesgarria dela, komunitatearen, interesgarria da, komunitatea kontzeptu bezala edo pixka bat, mamitzeko beste zentzu batean, ez. Nik uste dut, zentzu erabatekoa daukala nolabait, krisi kapitalista betean, nolabait erasotzen den gauzetako bat delako, hain justu, edo bilatzen den gauzetakoa delako, fragmentazio erabatekoa, lotura, inkluso pertsonal eta kolektibo eta komunitario horiek apurtzea, eta etengabeko prozesua dela horretan, eta nik uste du horretatik adibidez, zentralitatea handia hartu duela, ezkerreko beste mugimendu batzuetan, adibidez pandemiaren garaian eta bar, bai komunitarismoaren kontu batek eta bar, bai auzoaren, barrionalismoak eta holako gauzak eta aipatu direnak eta, baina horren beste arrisku bat badela, nolabait hartzen dutela komunitatea, ja existitzen den talde bat, berez eman diezaioketela edo auzoari edo talde jakin bati, berez eman diezaioketela holako eduki positibo bat, nolabait komunitate hori, auzo hori, lehen aipatu dugun munstro horren produktu ere baden, ez? Alegia, lehen aipatzen genuen Richard Hogartek esaten zuen hori, Ibonek aipatzen zuen, nola den gure onena eta gure okerrena, ez? Eta badela nolabait komunitate hori eta zera horretan, kapitalismoaren produktu gisa eta produktu historiko gisa ere, ez dela guztia eduki positiboa agian, ez? Bai. Bistan dena. Baina nik nire bizipenetik behintzat gauza positibo asko bizi ditut ere, adibidez urtero esaten dudan zerbait mustra bukatzen denean, edo egun horretan zehar ateratzen zait beti oso barrutik, hau da urteko bolorik guapoena. Eta bolortan batez ere egon da lana eta implikazioa, baina sari ekonomikorik ez da. Musikari profesionala naiz, gutxi gora bera, batez ere hortaz bizi naiz. Baina batean buruak egiten du horrelako klak bat. Hain justu nire, horrela esateko ez, nire lan indarra ari naiz ematen ez diru truk, baizik eta, beste gauza batentzat. Eta, batean horrek, musikari bezala badu beste esan nahi bat. Pixka eta bizitzea igual, lehen esaten genuen funtzio sozial hori benetan bizitzea, ez naiz, egiten ari naiz hau egin behar dugulako. Hor, pixka bat nioena, komunitateaz nioena, zen ekartzeko debate klasiko hori nolabait arte iraultzailearen inguruan egon dena, ez. Esaten duena popularra ez dela zertan iraultzailea izan, ez? Alegia, eta aipatuz lehen esan dugun hori kultura popularretik edaten duten artista iraultzaileen eta bar, Brecht bateko horregatik puntualizatzen zuen adibidez popularraz berak hitz egiten zuenean, bazela herritik hartua zena eta langile klasearen bizimodutik hartua zena, baina nolabait, eta guk hortik ikusten dugu baita ere kultura iraultzailearen asunto hori, nolabait printzipio iraultzaileen arabera espada hori antolatzen, popularrak berak ere badaukala, eraman dezakela, erreproduzitu dezakela betiko kontu horiek ere, ez. Bai, biztan dena. Hortan, nik uste adibidez Irunkokak bai egin duela refleksio sakona, Irunkokak eta lehenagotik datorren, batez ere dantza munduan, Aritzi Bainez bat edo horrelako jendeak egin dituen refleksio asko, eta bada, azkenean ere, nahiko, Walter Benjaminekin eta harreman zuzena duena nik uste, eta da,
espresio popular horiek sakonki ezagutzea heldu zaizkigulako, bez? Nolabait, tradizio zerbait baldin bada, pues, gure ganaino iritsi dira, baina ez esentzia, gorde beharreko esentzia baten moduan, baizik eta espresio modu horiek erabiltzen alditugula gu gaur garena esateko. Hitz egin duzu behin baina gehiagotan, eta ja, bueno, ia modako esaldia bihurtu da, Euskal Rock erradikala hilda dagoela nolabait, baina horretaz hitz egiten duen orok ezin du esan bere hiletan jo duenik. Ari naiz ertzainaken azken kontzertu hauetan tokatu zitzaizula jotzea. Bai, eta aukera oso polita izan zen. Maitatzen dute hori hurbiletik edo bizi izateko aukera izana. Gainera bere kontraesan guztiak hurbiletik ezagutzeko, ez? Oso erraza da kritikatzea norbaitek zerbait egiten duenean, baina batean bere barneko arrazoiak ezagutzen dituzunean ertz gehiago ditu eta bai, nik uste besta polita izan zela. Hor, gai horrekin sartzeko behintzat, bueno, badakit aspalditik ikusi ziteken zerbait dela eta hitz egin izan da pixka bat Euskal Rock erradikalak azken urteetan behintzat musika eredu bezala eta gehituko nuke musika politikorako eredu bezala nolait enkistatuta gelditu dela, ez? Zertan nola esplikatu daiteke hori, ze zentzutan esan daiteke enkistatuta gelditu zaigula? Asmatzen dudan esatera. Hasteko eta behin, pentsatu behar dugu, eta horren protagonista izan zirenek behin baino gehiagotan horrela esan gainera. Azkenean rock radikala izan zela hasteko marka komertzial bat. Esan dut, zerbait gizarteratzeko modu eraginkor bat bere momentuan. Baina esango nuke, hilik zela 1980 urterako nire ikuspuntuko, behintzat bere zentzu, bere lehenbiziko zentzuan. Eta gero azkenean, inertzia kontu bat uste dut izan dela, esan dute, zakit, 2023 da eta jende asko mezetara joaten da igandero, eta ze sentido dute mezu horietako askok batzuk eukiko dute, baina gauza moduan esatea urteak joan direlarik, uste, musika popularrean edo rockean ez duela sentidorik. Hori, ez da gehiago 1987. Orduan, pixkat horrekin esango nuke. Gainera, kuriosoa da, esan dute, hor ziren musikari gehienek ez dute bere horretan jarraitu inork esango nuke, inork ez edo oso gutxik. Ordea, egiteko modu hori edo esateko modu hori, kasi meme bat bihurtu zena, sortu eta 10 urte geroago. Nolabait, eutsi zaio horri ez, eutsi behar zitzaion nazio ikuspegi bati edo gauzak esplikatzeko modu bati, baina orduan, pixkat, nik horrekin lotzen dut batez ere, gauza horieken. Hor, erabat ados nago, komertzializatu, esan nahi dut, betiko ideia hori da, ez? Nolabait Euskal Rock radikala osatzen zuten taldeek, ez zutela onartzen askotan etiketa hori, edo komertzializatu zentzu horretan baita ere, Gainera barkatu, batez ere, hau da niretzat gakoa, igual, aurrekoan, lehenago esan behar nuena, baina talde horietan, originalki marka horren edo izen horrenpean ziren talde gehienak oso heterogeneak ziren. Ordea, 80. hamarkadatik aurrera, rock radikal baskoren ideia laus hori oso homogeneoa da, oso monolitikoa da. Orduan, hor dago biztako kontraesana, ez? Hor, komertzializatzearena nolait esan nahi nuena zen, badela, erantzuten diola, era berean, eta nik uste dut honetaz ez dela inbeste hitz egin izan, ze realitate historiko hori, ze realitate politiko hori, edo ze helburu politiko hori erantzuten zion komertzializatze horrek. Alegia, heterogeneotasun horretatik eredu finkatu bat pasatzera zergatik pasatzen denez.
normalean guk lotu izan dugu, eta nik uste du nahiko nabarmena dela, komertzializatzen duen hori, pixkat garai hartako eginetik egiten den etiketa jartze bat eta badela, nolabait txertatzen duena rock radikal baskoaren nahi baldin bada oinarri sozial hori lortzen duena pixka bat nazio askape mugimendura txertatzea eta haren borroka kulturalaren barruan txertatzea ez. Eta esaten duzun nolabait zentzu galtze hori edo esateko modu horiek eta egiteko modu horiek batera doazenak eredu horren zentzu galtze hori badagoela nolabait lotuta baita ere krisi politiko batekin, ez? Alegia politika horren nolabait behintzat gizartean zentzu galtze batekin edo bestera batera esateko nolabait errotze bat galtzetik edo garai historikoa pasatzen denean esateko modu horiek ere pasatzen dira, ez? Claro, gainera, igual musikaren arloan zeinen heterogeneoa zen azaltzeko ispilu argia da, ezkera abertzalea edo HBS, 80. hamarkadan, konfluentzia bat ere badela. Tradizio politiko diferentetatik heldu den jendeak egiten duela. Eta urrengo belaunaldia, gutxo bera esango nuke, nire belaunaldia da, partidu bat bakarra eta destinu bakar bat onartzen duena. Orduan horrek, tradizioa, monolitikoa egin den tradizio horrek gainbera egiten duenean, bere musikak ez du gehiago balio. Eta hori ez da izan orain dela inbeste, esan. Beste zentzuetan, nik uste musikan aspaldi gertatu aztela, baina gainbera hori pixkat beranduago izan da. Hala ere, zerbaiten, esango du hain gauza importanteen, eta ez hain importanteenak ere bai, baina agorpenak, Eider Rodríguezi irakurri nion bere novelan beste gai bategatik, baina esaten zuen erruaren parte badauka historiak eta erruaren parte badauka borondateak, ez? Eta nolabait konfluitzen dute garai honetan ikuste dut, historikoki zentzu galtze batek, baina beste leku batetik datozen bestelako musika eredu batzuek, nolabait konsolidatzen dutena baita ere, rock radikal baskoaren musika eredu gisa agorpena, ez? Iaz, ez dakit ze urtetan zen, baina hemen adibidez hitz egin da, eta nik uste dute konsolidazio bat egon baldin bada Euskal Rock radikalaren agorpen eta heriotza batena, dela ura esplizituki kritikatzen duten eta bestelako eredu bat plazaratzen duten talde batzuk agertzen direla adibidez, bestelako eredu musikal batekin. Adibidez, Iruña herrian mediatizatu zen horrelako belaunaldi berri baten zera batena, baina ez hori bakarrik, ez bakarrik Chill Mafiarena, Ibilbedirena eta bar, baizik eta J. Martina bat, edo bestelako zera batzuk, nolabait, horien borondateak berak konsolidatzen duela azken buruan horren agorpena, ez? Claro. Ja, nik, igual hau zahardadearen kontuak dira, baina nik pentsatzen dut badela horren ari bat denbora guztian, korronte hori ez dela sekula guztiz agortua izan. Kontua da, orain agian bi gauzek, alderdi historiko horrek eta borondatearenak bat egin dutela maila bisibleago batean. Baina pentsatzen dut tradizio edo bestelako ikuspegi posibleen aria beti hor dagoela, ezagit. Nik dut, nire Gaztaroko talde bat esateko, dut oso kanpoan ikusten nuen beste korrente nagusi horretatik. Eta ezagit. Uste dut beti egon direla gertatzen bestelako gauza batzuk. Kontua da, nolabait, horrela esateko, baina kontrako aldea edo bestearen hegemonia ezin zela dudatan jartzen ahal. Ez zuela pitzadurarik. Aski muskulo bat zuela, hori pizza ezina edo izateko. Eta agian aldatu dena hori dela. Ze gainera hori da niretzat politena,
aipatzen dituzun talde hauek guztiek, beraien artean estetikaren edo mezuaren edo egiteko moduen artean ez dute horrelako homogeneidaderik, oso anitzak dira. Baina konpartitzen dutena da, beste gauza bat ez, belaunaldia, sozialdemokrazia, nor sinetxi dezake hortan, ez? 23 urte baldin baditu. Beste auzi bat talka horietan ateratzen dena eta jarraitu ze Euskal Rock radikalari egiten zitzaion kritika horretan, nolabait nik uste dut kritikatu izan dela baita ere musika politikoa egiteko rock radikalaren eredua kritikatzen zen unean, kritikatzen zela baita ere musika politikoa egiteko eredu bat, ez? Eta aldi berean nolabait aldarrikatu izan da ze horretatik, espazio berro horretatik, ereserki berrien beharra, ez? Alegia, berriz ere kolektiboari erantzungo dion musika baten beharra, ez? Ereserkiak zentzu horretan eta garai honetan orduan zeri egin dakizkioke horrelako aipatzen ari garen egoera kritiko horret. Ja, hori da, gure obsesioetako bat. Ze antza, taldea interpelatzea beste garai batzuetan, baina zailagoa zaigu. Neurri batean, behintzat, nire belaunalditik ari naiz, agian gazte jendearentzat, ezakit. Bai, seguramente gazte jendearentzat lotura handiagoak dituzte beraien eguneroko bizitza ez delako hain diferentea auzo batetik bestera edo tradizio politiko batetik bestera etorri. Baina lehen horretaren ninduan. Lehen ere, hau da, horrela pentsatzen dut, Irinkokoarekin ari ginen bezala, nola komunitate batek representatzen duen bere burua jarduera konkretu batean, kontrar ere, nik uste neurri handi batean posible dela eta ereserkiek horretarako balio dutela. Ez bakarrik ni egunean representatuko nauen kanta bat sortzera, baizik eta kanta batek sortzen alduela nolabaiteko gu bat, ez? Toki diferentetik heldu den jendeak ikusten aldituela bere apetak edo bere beharra edo bere egoteko modua kanta horretan. Asko eskatzea da kanta bati hori eskatzea, baina uste dut horretarako ere balio dezaketela ereserkiek. Gu batzuk eraikitzeko edo mamintzeko nolabait. Horrekin. Eta zeri, betikoa, ez? Batetik bizi dudanari, ez? Bizi dudan miseria horri, baina kasi interesgarriago zait ere bizi nahi dudan zerbaiti, ez? Edo eskatuko nuken bide bati edo bi horiek ikusten ditut batez ere. Hor sartzen da Iruinkokoaren gaian aipatun eztabaidatun gauza bera, ez? Ispilu izatearen kontu hori bera, alegia aipatzen ari garen egoera horretan dagoen gazteriak, nolabait krisia besterik ezagutu ez duenak eta bederen bizi dena politika iraultzailearen porrot garai batean eta erreferentzia iraultzaileri gabe, bukatu dezake edo irakurketa hori egin daiteke behintzat baita ere, egiten diren ereserkiak ere direla desesperantzaren ereserkiak, ez? Eta badagoela impotentziaren, ez izan daiteken bezala bihurtu dena txilmafiaren errotxapeko kantua bihur daitekela ez bakarrik auzoari egindako kanta bat, baizik eta desesperantzari egindako kanta bat, edo izan daitekena baita ere, bestelako territorio batzuetan, ez da esan, trapetik edo gaur egungo drilletik egiten diren kantak, himno bezala hartu daitezke eta jendearen konexioa lortu dezakete, baina daukaten bezua konexio hori lortzen duen jendearentzat, da justu daukagun bizimodu petral honena, ez, desesperantzarena. Orduan, sortzen da berriz baita ere auzi hori, ez, ispilu izatearen arriskuarena, ez. Gainera, uste, biztakoa dela,
lehen mota honetako ereserkiek edo oso representazio bizia lortzen duten kantu horiek normalean nostalgiarekin lotura handia dutela, ez? Eta bidez, kantu horrek, nik uste, 31 kantu horrek hori badu, ez? Esan dut, txikitan bizi izan genuen zera pixkat horrekin badu, bai. Bai, nire ikuspuntutik, zakit, ertzak baina, guk ereserkiari buruz hitz egiten dugunean ere, pixkat uste dut besteaz hitz egiten ari garela, ez? Zakit, ridikuloa da agian hau, baina bai, bihotza pizten dizunaz, ez? Beste irrika bat sortzen duenaz. Eta agian pentsatzen baduzu ezakit, 20. Mendeko ereserkia horiek gehienek gehiago hori zuten, ez? Pizgarriaren zera hori. Justu hitz egiten zenuen bigarren funtzio hori, ez? Osea, ez bizi duzunaz bakarrik baizik eta bizi nahi duzuna. Hori da. Baina zer bizi nahi duzun ez dakizunean edo erreferentzia iraultzailerik gabe zauden garai horretan, gelditzen dena hortik da, ez? Bai. Baina, hori da, ez, azken urtetan asko hitz egiten den utopiaren, ez, osea, distopiaren aurka utopia dosia handiak behar dituguna, ez? Hori da koska niretzat ereserkia bat eraikitzen saiatzeko unean, ez?